azokari buruz hitz egiteko kazetari batzuk ditugu bertan. Aurton azokaren 53. edizioa da. 5 egunetan egongo da zabalik. Hau da, abenduaren 5-tik 9 arte. Hemen 257 postu daude. CD-ak, liburuak, egutegiak eta bar saltzen dituztenak. Aurton Okzitania da herri gonbidatua. Herrialde honen literatura munduan famatuak direnak parte hartuko dute. Azoka honen leloa asko dira da. Orain Mikel Gorostiagarekin konektatuko dugu. Durangoko azokaren historio pizka bat azalduko digu. Egunon, Durangoko lehen euskal liburu eta dizka azoka 1975an Andramariko eleizpean izan zen. Aintzindari lanetan Gerediaga elkarteak antolatutako lehenengo ekintza da. Azoka honen helburu nagusi eta zehatz bat zuen. Euskal Herriko liburu eta diskogintzaren ekoizpena ezagutzera eramatea. Horren bestez, hasiera batetik izan da Euskal Salmenta eta erakusleio berezia. Lehen urteetan merkatua larunbat goizeetan izaten zen, baina urteak pasa ahala azoka hau arratsalderako prest egoten zen hasiera bateko 19 postuekin. Eskerrik asko, Mikel. Azokan zehar beste 3 kazetari daude. Haietariko bat Ariane Fulgencio da. Berak azoka hau nork antolatzen duen, nor den bertako kartelaren egilea eta kartel horrek zer errepresentatzen duen azalduko digu. Egunon, Ariane, zer daukazu kontatzeko? Egunon, azokaren antolatzailea Gerediaga elkartea da. Elkarte honek 1975an lehen ekintza egin zuen eta azoka hau izan zen. Ekitaldi honen helburua frankismoaren diktadurapeko urteak zirela kontuan hartuta Euskal Herriko liburugintza eta diskogintzaren ekoizpena ezagutzera eramatea zen. Kartelaren egilea txakur gorria da eta kartel honek aniztasuna adierazten du. Mila esker, Ariane, orain Amets Martinek hitz egingo digu. Ikasleen eguneko ekintzak azalduko digu. Egun guztietan zehar zer ekintza mota dauden eta musika emanaldietan nortzuk hartuko dute parte. Egunon, Amets, zer aldiguzu kontatu galdera haiei buruz? Egunon, azoka hau liburen eta dizken denda bat izateaz gain, ekintza asko daude antolatuta. Esate baterako teknologiazko tailerrak, zinema, antzerkiak eta umeentzako ekintzak daude. Bestalde batetik, ikasleen egunean beste ekintza batzuk daude antolatuta. Adibidez, musikaren kontzertuak, sinadurak, umeentzako tailerrak, filmak eta eskenik zinema egoten da. Musika emanaldien eskaintza ere zabala izango da. Eta bertan, Gatibu, Dekot, Zea Maiz, Izaro, Goazen taldeek hartuko dute parte. Eskerrik asko, Amets. Azkenik, Eneko Garzia izeneko kazetari batek hitz egingo du. Berak ekarri dituen proposamen batzuk esango ditu. Aurrera. Izango diren ekintzak ondo aztertu ondoren, honako hauek dira nire proposamena. Musikari dagokionez, Deko temak, Aldapan gora, Mesia, La oreja de Van Gogh eta Izaro dira. Liburuen aldetik, Ez eman deus, Maitalen eta munduko tokidik ederrena. Aurton, nobedade aipagarrienak hauek izango dira. Gatiburen CD-a, Harry Potterren liburua eta gizajo baten egunkariko liburuak. Mila esker eta bihar arte.